onartu da. Gai zerrendako 5. puntua. Mozioa Rebeka Ubera Aranzeta EH Bildu taldeko legebiltzarkideak aurkeztua Osakidetzako langileekin elkarrizketa eta elkarlana abian jartzeari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Ubera anderea, zurea da hitza ekimena aurkezteko eta aldezteko. Mahaiburu anderea, sailburuak, legebiltzarkideok, egunon guztioi. Egia esan, orain dela 2 aste basurtoko itxialdia dela eta interpelazioa egin genuenetik eta ondoren mozioa aurkeztu genuenetik gauzak asko aldatu dira kualitatiboki eta zoritxarrez txarrerantz gainera. Eta zergatik esaten dugu hau? Esaten dugu maiatzak 27ko Euskal Herriko boletin ofizialean argitaratu zelako Osakidetzako langileen lan baldintzak zehazten dituen dekretua, edo hobeto esanda dekretasoa. Zeinek martxoak 5ko 173/2013 dekretua 35 orduak bertan bera uzten dituena oinarri daukana. Beraz, ez mahai orokorrik, ez mahai sektorialik, ez elkarrizketarik, ez eta elkarlanik. Osasun sailak alde bakarrekotasunaren hautua egin du, argi eta garbi. Euskal Herria Bildutik interpelazioan eskatzen genion osasun saila eta osasun sailburuari besteak beste elkarrizketa eta elkarlanari bideak irekitzea. Mahai sektoriala deituz eta bertan planteamendu integral sendo bat eginez, martxoko dekretua albo batera utziaz. Eskatzen genion ere, Osakidetzako partaide guztiekin, langileak barne, langileak ere Osakidetzako partaide direlako, hausnarketa sakon bat abian jartzea kalitatezko osasun publiko, unibertsal eta ekitatiboa bermatuko duen osasun ereduaren eta berorren antolaketaren ingurukoa. Eta hildo horiek kontutan hartuaz eta utziz aurkeztu dugu mozioa. Eta zehazki eskatzen duguna mozio honetan, iruditzen zaigu oso oinarrizkoa eta oso zentzuzkoa dela. Zehazki eskatzen duguna da mozio honekin, Osakidetzako partaide guztiekin, langileak barne, elkarrizketa eta elkarlanari bidea irekitzea, esan dudan bezala kalitatezko osasun sistema publiko, unibertsal eta integrala bermatzeko, eta akordioen bitartez hitzartzeko hori bermatu ahal izateko egitura eta antolakuntza garden eta eraginkor bat. Eskatzen dugu ere deitu eta bultza ditzala mahai sektorialaren bilerak, hori dalako azkenean langileekin elkarrizketa bideratzeko bitarteko printzipalena. Eskatzen diogu ere zentzu horretan pertsona guztien osasun eskubidea bermatzeko Osakidetzan enplegua mantentzea, ikusten dugulako, eta gure ustez behintzat horrela delako, sistema publikoaren zutabe funtsezkoena eta Osakidetzaren zutabe funtsezkoena langileak dira, ez? Eta langileak bermatzen dute zerbitzu hori behar dan bezala eskaintzea. Eta eskatzen dugu, pertsona guztiak ardatz izango dituen, herritar zein langileak, osasun babes eta arretara pertsona guztiei sarbidea ahalbidetuz eta estaldura maila mantenduz horretarako bitarteko ekonomiko eta giza baliabideak bermatzea. Aurrekoan ere esan nuen eta etengabe ari gara azpimarratzen, guztiok oso kontziente garela ze momentu gogorra daukagun eta bizitzen ari garan, azken finean bitartekoak oso mugatuak ditugulako. Baina bai pentsatzen dugu ere, nahiz eta oso momentu gogorra bizi, aukera eta erronka paregabea dugula eskuartean hausnarketa sakon bat egiteko. Osakidetzak 30 urte betetzen dituen honetan, gure osasun sistema publikoa errealitate berrira egokitzeko eta etorkizunera begira jarri ahal izateko. Pentsatzen dut guztiok bat egiten dugula, ñabardurak
ñabardura, Osakidetzak bete duen papera garrantzitsua izan dela gure gizartean. Guztiok garbi daukagu osasun sistema publikoa gizartearen zutabe nagusietakoa dela. Eta beraz, guztion helburua bada gure zutabetariko bat mantentzea, osasun sistema publikoa indartzen joatea eta tresna eraginkorra bilatzea, guk behintzat ez daukagu zalantzarik hori guztion artean egin beharko litzatekeela. Guztion arteko elkarlanaren bidez, ahaleginaren bidez, eta ez aspaldian, behin eta berriro, osasun sailetik eta osasun sailburuaren ahotik entzuten ari garen bezala, soilik langileei esfortzuak eskatuz, edo hobeto esanda, langileen kostura, eskubideen kostura. Iruditzen zaigu gauzak ez direla horrela egiten. Eta ez daukagu zalantzarik, guztiok borondate daukagula, baita Osakidetzako langileak ere, beraien hoberena eskaintzeko, guztion hoberena eskaintzeko, benetan egoera hobetu ahal izateko eta gure sistema publikoa indartzen joateko. Baina hor, guztiok ahalegin bat egin behar dugu, eta ezin dena izan da beti aurrean daukagunari eskatu. Eta esfortzu bat egin behar baldin bada ere, garbi daukagu izan behar dela urteetan lortutako eskubideak errespetatuz eta horiei uko egin gabe. Alegia, ezin duguna egin da, ezin dugu bide hori jorratu eta bide horriekin, pertsonekin kontatu gabe. Ez da zintzoa esaten aritzea, pertsonak ardatz dituzuela, eta gero, neurriak hartu edo neurriak bideratu pertsonekin kontatu gabe. Iruditzen zaigu hor kontraesan nabarmena dagoela, erakutsi duzuen bezala maiatzak 27ko boletinean argitaratutako dekretazoaren bidez. Pertsonen ongizatea ezin da pertsonen partaidetza gabe eraiki. Eta iruditzen zaigu momentu honetan, momentu importante batetan gaudela, inflexio puntu batetan aurkitzen garela, hau da, bide gurutze batetan aurkitzen garela. Eta bide batek sistemaren iraunkortasuna pertsonak ardatz izan da bermatzen du, eta beste bideak sistemaren iraunkortasuna ekonomia ardatz izan da. Ikuspegi merkantilista edo ekonomiko batetik. Bide bakoitza bere matiz, kolore eta maldekin. Baina gobernu honek erabaki beharra dauka zein bide hartzen duen. Eta ez hori bakarrik, erabaki behar du noren eskutik eta nola hartzen duen ere. Hau da, euskal gizartearekin, Osakidetzako langileekin, herritarrekin hartzen duen bide hori, erabaki gaitasuna, burujabetza hemendik bertatik praktikara eramanez, edo eta bide hori Madriletik ezartzen dizkiguten erabakiak praktikara jartzen mugatzen den. Hau da, gure erabaki gaitasunari eta errealitateari uko eginez. Eta gaur egin dugun planteamendua hori da, hor aukeratzea, edo aukeratzen dugu bide bat, edo beste. Eta guk garbi daukagu zein bidea aukeratu nahi dugu. Nahi dugu sistema iraunkor bat, nahi dugu osasun sistema publiko indartzu bat, benetan pertsonak ardatz izango dituena. Eta orain gobernuak pelota bere teilatuan dauka eta erabaki beharko du momentu honetan ibiltzen hasia daukan bide horretik jarraitzen duen edo buelta bat ematen duen eta benetan pertsonak ardatz dituen bidea hartzen duen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera andrea. Zuzenketak aurkeztu